Ertzaintzako sindikatuen gehiengoak eta Jaurlaritzak lortutako akordioa sinatu dute gaur. Era horretan amaiera eman zaio 13 bat urte iraunduen gatazkari. Besteak beste, inbertsioa handiak egingo dira, 100 milioi euro baino gehiago 2028 urtera arte, eta soldata igoera nabaria ertzainentzat. Amaia Lauzirika sinadura Erandioko ertzain etxean izan da. Bai, negoziazio mailak bildu izan diren tokian, bai, sinatu dute akordio arautzaile berria lan hitzarmenaren parekoa dena eta orain arteko soldatak eta lan baldintzak hobetzen dituena. Erne, Esan eta Sipe sindikatuek sinatu dute, gehiengoa dute ertzaintzan, eta euren afiliatuen gehiengoaren babesa lortuta etorri dira sinatzera. Pozik gaur akordioa historikotzat jo dute. Bingen Zupiria sailburuak esan du gobernuak segurtasun alorrean zuen lehen helburua bete duela eta akordioa abia puntutzat jo du. Urrats gehiago emango direla esan du ertzaintza modernizatze aldera. Gaurko sinadurarekin amaiera jarri zaio 13 urte iraunduen lan gatazkari, pozik alde guztiak lortutako akordioarekin. Bingen Zupiria segurtasun sailburuak esan du gaurkoa lehen urratsa izan dela, helburua akordioak denboran irautea dela. Orain hurrengo pausoak dira, etengabeko harremana lantzea, konfiantza sortzea eta elkarrekin egin berritugun gauzak egitea. Erne, Esan eta Sipe sindikatuentzat sinatutako lan hitzarmena mugarria da, sekula sinatu duten honena. Oso ona dela ertzaintzarako eta gure ustetan bai gizarte osorako, que entendemos que es el mejor acuerdo regulador que se ha firmado en los 42 años de la Ertzaintza. Para nosotros es un hito histórico el haber firmado este acuerdo regulador. Euspel estator bat lan hitzarmenaren aurka azaldu da ertzaintzaren barne arazoak ez dituelako konpontzen. No, rotundamente al acuerdo que hoy se ha firmado. Gaurko akordioarekin Jaurlaritzak duen lehen konpromisoa beteta hurrengo pausoak plantillaren osaketa eta modernizazioa izango dira. Segurtasuna Jaurlaritza honentzat zerbitzu publiko bada. Horrek esan nahi du, eskaintzen dugun zerbitzu honen hartzaile nagusia herritarra dela. Akordioa gizarte osoarentzat mesedegarri izango dela nabarmendu dute bi aldeek. Hitza hartutakoen artean soldata igoera da puntu nagusia. 2028 urterako ertzain guztiek 4.200 euro gehiago kobratuko dituzte urtean. Igoera hori lanpostu bakoitzera egokituta egongo da eta gainera eginkizun berriak ere izango dituzte. Horien artean kalean salaketak kudeatuko dituzte. Horretarako formakuntza beharko dute eta dagoeneko agente batzuek jaso dute. Gaixotasunengatik bajaren bat hartzen dutenean, hemendik aurrera 100% kobratuko dute. Jendetza handia biltzen duten ekimenak daudenean, arrisku handiko futbol partiduak esaterako dispositibo bereziak antolatzen dira. Horietan parte hartzeagatik ere gehiago kobratuko dute. Eta lan horiek egiteko entrenamendu bereziak izango dituzte. Eta plus bat jasoko dute 3 hiriburuetan, Irunen, Sestaun eta Muskizen lan konplexuak egiteagatik. Gaueko txandan aritzeagatik, kirol probak zaintzeagatik, epaiketetara joateagatik eta entrenamenduengatik. Akordioa 2028 urtera arte egongo da indarrean eta denbora honetan, Jaurlaritzak 45 milioi bat euroko inbertsioa egingo du urtero.